Hau, Ezekiel da, 14 urteko mutila, eta bere ama eta bere arrebarekin bizi da. Bai, emakume zinguratuta. Ezekiel lagun kuadrilla bat du. Ros, dela Ezekiel, Etxe, Leon eta Ola. Oso lagunak dira, eta beti elkarrekin daude. Hau, Karla da, sexologiako irakaslea. Maria, Ezekielen arreba, eta Elena, klasekide bat. Laulagunek apostu bat egin dute. Ezekiel eta Elena proiektu bat egin bar dute, elkarrekin. Eta Leon eta Maria, bueno, hori, esamesak, sekretuak, borrokak, lortuko aldute apostua betetzea. Ondo egongo aldira bukaeran? Hori dena jakiteko, Ezekiel irakurri.